itxaso badago baserritarrez jantzita, eta orain, zapia ipiniko zagu buruan, dotore egoteko. Gogoratu, zapia gu edertu behar gaitu, ez moztu, beraz, hasiko gara. Lehendabiziko, urratza, txorta egingo dauzago itxasori. Txorta batu ondoren. Moño bat atarako dutzagu bere ulearekin. Eta gantzuakaz lotuko genduke. Bai? Menik egiten dutzut itxaso. Moño eginda daukagula, eta hau da trukotxo bat amatzuk eta itatzurentzat. Eta gure lana errezteko. Ez da zetan egin behar, baina era honetara, homearen edo zapie pinterakoan, erreztasun handi gukiko dugu. Bineko dutzagu diadematxo bat, erdi-erdian, eta ondoren gure zapia. Beste truko bat. Zapia. Tolestuko dugu pizkat, zapiaren hasiera. Eta gainean ipinterakoan eman gautzago beste torbe txikitxo bat. Eta orain itxasoren laguntzaz, gurutzatuko dugu hemen, aber, ia ondo, gurutxo altzatu lastana, oso ondo. Orain piniko dugu hemen, zapia, oso ondo daukagu erdi-erdian, lagundu, oso ondo. Eta itxasok eusten dautzen bintartean, zapia eusteko, piniko dugu hemen, horrotza, buru horrotza daukan bat. Dotore, bat erori gure bat. Txikitxo bi, nahiko izango dira, zapia usteko. Baina. Listo? Da orain, lotuko dugu salbo biak. Ebatu, hortxe. Okotzarekin, oso. Orain, lotu ingo dugu, albo baten. Gantzu politak ipini daikegu zenen. Nahi badugu, beste alderdian ere bai. Listo. Eta badaukagu zapia. Etzita. Orain egingo genduke ebatu. Moño egin dugun lekuan zapiaren triangelu parte hau forma emango genzkio eta orain atarako genduke adarra. Albo batera eginda. Badaukagu hemen adarra tarata, orain eutzi ingotzago buru horratzarekin. Minik egiten bautzut esan, pintzin? Utzi ingo dut hobeto. Adartzu hemen daukagula. Kontu dena izan, pañolo txikia dela eta adarra handiak ezin dira urten, ez? Behin hori lotuta daukagula, orain. Punta biak hartuko ditugu, gora eroan, eta aukera badaukagu, korapilotxo bat egingo genduke hementxe. Eta era honetara gure moñoa nabarmunduko genduke eta era berean beste adartxo bi atara. Beste adartxo bi horrek atarata dago zala, eutzi, listo, bat, eta bestea. Minik egiten dutu lastana? Ez. Gogoratu hau bekotik urten behar dagoela. Eta badaukagu, umea edertute eta guapotute.